Nor da kontenedorenetako zabore gutxunena, Nor ustenduko da txintxo kamioia etorri artean, Adolo. Begira zer eman didazut. Bai, badak apur bat gogorra dago, baina... Ez benetan, ez dakizu zer den? Txapa zati bat. Guggenheimen titanio plaka bat. Adios! Hemen. Eta zer egiten du hemen? Botek daki. Bueltatu egingo dugu. Baina zer diozu, buelta dezatela munipe, horretarako daudeta. Aizu, zer esango dute turistek zulua ikusteak? Begira, agian nahitak kendu dute, Artearen mugak zabalak dira. Eta artistak estua. Hainbeste nahasi dute guztia sekada ez dakigu artea zaborra dena da zaborra artea den. Benetan, kontenedore hau Guggenheimenen egongo balitz orduan artea izango zen. Agian bai, guk ez dugu lertzen. Eta nork ulertzen du? Baina, gutxi. Zer da gutxi? Da kontenedore hau betetzeko haina, bentsat bai. Artea ez dakiten keria galanta da. Bainago bakteriako. Bida! Zer? Bueno. Ikusi. Ez ez batuz zer nahi zen. Munipaz! Hori ez da burutik eginda ere, Segurata, enpresa pribatua. Etorkizun handiko ofizioa hiri honetan. Oso ondo zu, segurata, ni Guggenheimenen erakusketa bat egiten adoan artista nolabait bat. Nahi duzunean? Bera. Prez? Bai. Hola. Zu zara artista? Galdera celebrea izan ere, non hasten da artea eta bukatzen da atxikoria. Bueno, non daude kuadroak. Agentzian erakusketa zaintzea etortzeko esan dira. Ez dago kuadrorik. Ez? Ez. Orduan zer dago? Eskulturak edo... Instalazio bat. Instalazio bat? Instalazio bat ez dira zirutzun. Instalazio bat. Instalazio nolabait bat da, artista baten demagun espresa molderik nola edo ala libireena. Alegia. Da bute. Eta non dago? Non dago zer? Joder, instalazioa. Ez dago! Aizu, nirekin geratu nahi duzu? Nire nolabait instalaziorik demagun ez egotean datza alegia. Instalaziorik ez adan nire nolabait instalazioa. Nire unibertso nola edo ala artistikoan ez dago ikuslerik. Publikoak berak sortzen du artea bere demagun irudimenean. Da buten. Eta kobratu nor kobratzen du? Nire emazteak, dibortziatuta nago. Haze pagotxa. Baizagazu nora puntatu behar nahi zen, ni ere artista izateko. Ze uste duzu, Garrian pistola bat aramadalako sensibilitaterik ez daukada, baina behar duzu kapaz naizela museo kartoletaraino betetzeko. Erakutsi. Zipakea, butik egin da zaude. Banekin kikilduko zinena. Mikaurin, kalatra! Astapenetan, ipurdia izan zen. Ipurdi hori, erori, zuri, naskaban. Eta bere erdian, zulo beltz bat, ezer eza, bakardadea. Eta zulo horretatik, gorotz lodi bero bat irten zen erdibinetan. Eta ipurdiak esan zion gorotzari. Aurra, zuzara bizitzaren astapena, zuzara bizitzaren amaiera, hasi eta multiplika zaitez, eta gorotz hartatik, ameba, sortzen, eta amebatik, protozoa, Zusten dut! eta protozootik, paramezio, eta parameziotik, larbatxoa, eta larbatxo hartatik, eulitxoa, eta euliak, egin zion gorotzari, eta hau, zaborraren printze bihurtu zen. Eman da zabaltzazu, ondoan zaborra!
Hau da instalazio bat? Bai, instalazio eta performance, dena batera. Ederra, Theodor? Zuk detergentia edan duzu? Nola, ez duzu... Zuk ez dakazu erridikularen zenik? Nola, ez duzu lertu? Baina zer ulertu behar duen? Edurne, ez du nire ipotxak paketiak banatzen dituztera ordu libretan? Zu, Santa Claus ine! Santa Claus? Kontenedore batean. Bere trineoan. Eta non daude renoa? Ez zegoen renoan. Orduan motoniebe bat. Ez! Eurritxoak erabaten zuen trineoa. Euritxo batek eramaten zuen Santa Claus kontenedore batean. Bai! Komentariorik ez! Ara Theodor ez duzu pipara egin ulertzen, Zuretzat Walt Disney goi mailako artea da.